talde berritua duzue, inoizko transformaziorik handiena egin duzue aurtengoan, egia da taldeak izen asko izan dituela, baina beti Eibarrekin lotuta, aurten Eibar eta Kanaria arteko konexioa hegaldi moduko bat egin duzue, eta bi lurraldeak konektatu dituzue. Zer nolako aldaketa ze ekartzen duzue plazara oraingoan? Bueno, egunon, aldi berian aldaketa asko, baina aldaketa gutxi ez. 3 urtetako akordioa firmatu dugu Gran Canaria Bike Team instituzioekin. Eta honek bai Kanaria urtetako txirrindularientzat eta hemen Euskal Herriko txirrindularientzat saltotxo bat eragingo du ez. Azkenean bi instituzioa juntatuta txirrindulari kantitatea handitu dugu, orduan ibilgailu kantitatea ere bai handitu dugu, kalendario ere bai. Eta pixkat bi instituzioak evoluzionatzeko aurrera pausoa izan da ez. Taldearen edo zuen egituraren behar bat izan daiteke ere, eta ulertu dezakegu horrela badela aurrera egiten jarraitzeko erronka berriak, paradigma berriak, hori ere badago honen sakonean, ez? Bai, ez, ikusi dugu ez bakarrik gure taldean, ez, talde guztiak aidea pixkat evoluzionatzen, ez, pixkat maila igo nahian, horrek dakar azkenean kostu igoera bat eta lan kantitate igoera bat. Eta gu atzea ez gehatzea aldea, Gran Canariakin aspalditik handakagun harreman bat aprobetxatu dugu eta datorren 3 urtetako akordio bat sinatu dugu, lehenengo urtea pixkat trantsizio bezala izango dela jakinta. Euskaldunak eta Kanariarrak zeinengan jarri behar dugu fokua, zeinek destakatzea bilatzen duzu? Azkenean bi instituzioa juntatu dugun momentutik ez dugu diferentziatuko Kanariarrak eta Euskaldunak ez. Ikusiko dugu temporadan zehar zenek ze momentutan den indartsuena zein eta horren arabera jongo gehi ikusten. Helburua beti bezala Euskal Herriko egutegia noango da? Bai, beti Euskal Herriko egutegia guretzako oinarria da ez, hori gabe zaila izango litzaiguke temporada aurrera teatzea eta oinarria eta helburuak Euskal Herriko egutegian izango dira. Iker, denboraldi berria eta koloreak zeharo aldatu dituzue, taldea mantentzen duzu, baina egia da Eibar taldea oso berrituta dagoela, orain Gran Canaria Bike Team Eibar Club Deportibo taldea duzuela, nekatzen gara izena botatzeak txikiera, Bai, egia esan bastante berritua ekipoa, jende berria, naiz eta gauza asko berdin segi, baina ilusionau eta proiektu berri honekin. Zer nolako sentsazioak lehenengo momentu hauetan? Onak, gero temporadan zehar nola jutean, baina oaingoz gogoa hundikin da gauza ondo iteko esperantzakin. Betianik talde borrokolaria izan da, horrek ez du aldatuko? Ez, beti bezala borrokan segituko deu eta karreraz borrokatzen segituko deu. Eta zure helburu pertsonalak zeintzuk dira? Nere burua hor aurren ikustea eta pixkanaka pasu haundigok ematen jutea. Arrazago izango da maiot hori honekin zuek ikustea, baina hortaz berdino kolorea nahiko zuek ikustea, ez? Bai, zuk esan dezu bezala, naiz eta aurten hori izgun, hor aurren ikusi barga. Peru Garro, denboraldi berria eta kolore berriekin ikusi zaitugu, afizionatu maila estreinatzen, eta seguro zure lehenengo helburua badela lehenengoa afizionatu maila honi heltzea eta nolabait moldatzea. Bertigoa eman dezake inkluso kategoria berri honek, ez? Uste dut lanpo egiten duela pretemporadan, nire uste bastante fuerte nagoela, ekipoa bastante fuerte guzti eta ikastea eta lehenengo karreretako sentsazio hori hartzea eta ikasten jutia. Talde oso berria da. Bai, Kanariak etorria gaur, así que a ver nola joazten. Batek esprinta disputatuko, así que a ver nola joan. Egutegia zabala dezue, zuk zein nungan jarri dazu fokua? Nik uste Bidasoan eta San Perron. Sorte hon. Eskerrik asko.